Kaixo Joseba, Adrian naiz, Hernaniko kale nagusian gaude, eta hau da, Oretuz Ogi Obradorea. Nahi badezu sartu nerekin eta erakutsiko dizut zer egiten dugun hemen. Bueno, niretzat ogia egitea hobi batzan, ni etxean hasi nintzen ogia egiten, Gasteizen bizi nintzala, duela urte desenteia. Eta beti nahi nun nire proiektu propio bat eduki ez. Josune zan nire lankidea, eta bion artean ikusi genuen aukera bat izango zala obradore bat egitea. Obradorea urtarrilaren 22an izango dira 2 urte zabalik dagoela. Gure ezaugarri garrantzitsuena edo da ogi ekologikoa egiten dugula, ogia gozoak hemen dana dago zertifikatuta, osagai guztiak erabiltzen ditugunak ekologikoa dira, eta ogi guztiak eta gozo gehienak daude amaorearekin bakarrik hartzituta. Guztira egiten ditugu 15 ogi eta gutxi gora bera, baina ogiaz gain gozo desberdinak ere prestatzen ditugu, egunero kukiak eta magdalena desberdinak dauzkagu, eta gero egiten ditugu ere briotxak, kanelazko korapilloak, txokolatezko korapilloak ere, gauza ezberdinak. Juten geha pixkat aldatzen jendea ez aspertzeko ere, eta gauza berriak egoteko nik uste dut jendearentzako erakargarria dela, ez? Eta horietariko bat ikusiko ez dute Josunerekin obradorean, direla briosaren masarekin egiten ditugu kanelazko karakolak edo korapilloak, eta oso gozoa daude. Masa honek ja bere lehenengo fermentazioa egin du, atzo egin genuen, eta 20 ordu pasa ditu fermentatzen. Osagaiak, amaorea, gari irintxuria, arrautzak, esnea, gurina, azukra eta gatza. Guen tokatzen dana da, masa zabaltzea, gainetik krema bota izateko. Gutzako nahiko produktu berria da, guen dela gutxi hasi ginen iten, baina oso harrera ona egin diote, eta orduan jarraitze dugu, hortan. Kanelazko krema prestatzeko behar duguna da gurina, azukrea eta kanela. Krema presto, guain, oren gainetik, zabaldu. Guain, masa bildu, txurro bat sortuz. Guain ja gure txurroa prest daola, mozten dugu. Behin ja moztuta daudela bere formarekin, guain berriro beste fermentazio bat behar duen. Fermentazio armairu ontan uste dugu. Bigarren fermentazio ondoren, holaxe gelditzaile. Guain azkeneko pausoa da, arrautzakin pixka bat margotu eta labera. Eta guain, 25 minutu labea. Baia, listo. Bueno, Joseba, espero dugu gure gaurko proposamena gustatu izatea. Hernaniko kale nagusian gaude, Oretuz Ogi Obradorean. Venga, ondo izan, agur!